Eta lehen kontaten egon zara, zure gazte denporan, banan-banan batzen zenduela esnea, eta, klaro, esetu inbersirela, ez da? Ardi guztik esetu itzen zen. Bai, onako, hau da moduko korralo bat, gaztenak ona, korrala ardi esaten zen ona, ez? Da, hor makurtute, ardi gebatzen, atzibitzen duen, da, ardi danak hemen paetezian, piluan, da jakin behazintun zein dauen esnea batute, esnea, zu bat zer esaten duzu, eratzi? Guk jatzit. Jatzi. Jatzite, jakin behazintun zein ardi dauen, da, uinez, uino hor jaulan, guk iten dugu, sartzean dago zanik, da ni ointxe batzen za jaulan ahatzako aldean, da, kantine aurrean, da, bestaldete ardiek eta sartzean dire, da, ez nire batu, da bado bestaldera, arrora, da, danak, datoz, aldin bat. Ez tegutu zertan buru kantzau. Zuntzean, zeitu emen ardi, danak, anzoltu batzean, makurtute, zein dauen batute batu barik,